gonna be cooking all day. I ain't your mama. I ain't gonna do your laundry. Aurten arrakastatxua izan da parte hartzea aldetikan, ba 25 taldek eman dute izena. Eta bueno, ba asteartean hasizian partidu jolasten, bilar arte izango dira, ba multzo ezberdinetan banatuta dauden taldeak elkarren artean jolastuz eta Australian izango dira multzo hoietatikan sailkatuak izango dianak, ba beraien arteko ba kanporaketa fasea edo. Eta asteburua nolako izango da? Finalak izango ditugu. Bai, asteburuan, bueno, larun batean, bueno, ostirala kontuan hartuta baita, bueno, larun batean izango dira bai semifinalak eta finala ere. Jende asko etortzen da ikustera? Bai, lehenengo orduetan, ba, bueno, hiruak aldea edo ordu biterrik aldea edo astendean ian partiduak, orduan ez da beste jende izaten, bueno, hendik apazkaltzuk orduare izatea eta, baino, gero atxalde parte hortan ja, bostetatik aurrea seiak aldea, ba, giroa izaten da eta jendea gertuatzen da. Ikusten dugu, orain ere ferialekutik hona ekarri duzula zuen kanpo hau, nolako egoera du, ondarrak eta nola dago? Bueno, ondarra zeo betu asko daka, harriak dauzka, hautsa arrotzen da, eza ondar goxo bat, eta bueno, zakarra galditzen da, ba, lurrea bota ezkeo, baina bueno, jolastiko moduan eta horreken konformatzen da, jolastu nahi dugu eta jolasteko aukera dakau. Hainbat berrikuntza ere, ekarri duzue aurtengorako hemengo bolei playa honetan, eh? Bueno, baton bat ekarri dugu, adibidez, afaria lehen urtean hemen egin zen, Euskal Herri plazan, eta aurten pintxopotea bezala jarri dugu, sei tabernetan, eta 140 pertsona apuntatu dira, beraz, musikarekin joango gara, eta giro aparta jarriko dugu herrian. Alare, badago, berezitasun bat, ikusten dugu kamiseta berberarekin dabilela jendea, ez? Bai, aurtengoan, zehose berria egiteko intentzioa geneuken eta kamiseta kokorritu zitzaizkegun eta kamiseta hauek, ja. Kamiseta hauek egin ditugu eta hori, jendea gustoa gelditu da. Oraindik ez gara iritsi finaletara, baina nolako balorazioa egingo zenukezuk? Uf, oso positiboa. Jendetza etortzen ari da egunero, bai asteartean da asteazkenean jende asko ibili zen. Eta gaur osteguna izan da, espero dugu, gaina eguraldia laguntzen digula, espero dugu tope egotea baita ere. Ikusten dugu zure kasuan ja presta dela, txapelketan parte hartzeko. Nolako txapelketa da, urtero jokatzen duzuna, ala lehenen urtea duzu? Ez, ja urte batzu dara matat jolasten, eta gila esan disfrutatzen asko. Tolosan ezaguna den kirol bada, jende asko animatzen da parte hartzera. Bai, nire ustez gioz eta geroz eta kirol erakargarriagoa bihurtzen nahi da, jendea ikusten nahi da oso goixoa den kirol badala, disfrutatzeko eta zakit, giroak ere egiten du erakargarria izatea. Eta orain ja garrantzitsuena, nola ikusten duzu finalera iristeko? Bueno, bai, ondo ikustekia. Egia esan, pikea sortzen zaigunen ordu nateatzen zaigu garrata. Ondo, a ver, nola bukatzen da, noi, bai.